Bueno, zeinen nuda goxoa daukagun, eurilla eta eurilla eta eurilla, ez dago besterikan. Naiz eta gaur hemen, bertako emakume batek esan, ordizian, eguardiko 11etan ataitzen dela eguzkia, eta badirudi bira bentxe, pilaketa kargatzeko. Badirudik taldea, badugula eguzki pixar bat. Beraz, aprobetxote behar digu eta lehiaki bat bilatu. A ber, hemen ez dago, hementxe bira. Hementxe bira. Kaixo egunon? Zer moz? Ondo, San Marko? Eman buelta. Arrapatu zaitu, tira. Nita, gaurko erosketa ditiko, nik eman guztu tiro nahi baldin mozu. Niorretako nirekin lehiatu, galdera batzuk erantzun. Bueno, ez da iztonta modun gelitiko ala. Jakin ezkeo botataz, baduzu jakiten, galdetu jendiari, nik biharrot erantzun zuzena bakarrik. Animau. Eta lortuko duzun diruratxerekin, gaur eta bihar eta itxiko erosketak ja orain duta. Orduan primeran. Bai? Orduan, bos baietz? Bos baietz? Bona, az gaitezen, lehen biziko galdera, izena. Nekane. Nekane, bertako zea? Bai. Gaurko erosketak ordaintzuk adina dirua lortzen baldin baduzu hori postoko naiz. Ados? Bale, nire bai. Beraz, az gaitezen. Denbora, nork aurkezten du ETV2ko La Noche de Saioa? Feliz Linares. Feliz Linaresek, denbora! 6 segundo besteik ez, lehenengo galdera, lehenengo erantzuna, eta lehenengo 20 euro, bai, Feliz Linares, oso ondo! Kejatuko zea, 2 kilo banana, 3 kilo laranja, eta tipulina gerozteko adina baduzu ja. Bai, eta letxuga pare bat, bai. Eta letxuga pare bat ere. Bueno, jarra diezako, beka, denbora, zein animaliak egiten du arrantza? Onomatopeia eta zari naiz, Ez dakit, pentsatutu ordizan gauza bera izango dala. Arrantza, bestela galdetu hortikan, galdetu. Hemen baserritan asko da horta. Arrantza, zein animaliak egiten du arrantza? Zein animaliak egiten du arrantza, venga, onomatopeia. Astoak. Karo, astoak. Hautza juberra hoget. Tipo bat kalian, badator autobusa, izan, no, matopeia! Ez. Astoak. Astoa, denbora! Berraita mami segundu. Ordizian astukita nola itunte? Nola itundute? Ondo, astoa, hauze ondo. Bertzo 20 euro. Oso ondo. Kusten, bi galdera, bitan asmatu, 40 euro. Kristona, Jakin ezkero, bota eta bestela galdetu. Ja, dinamika ezagutzen duzu ja. Bai, gutxi gura, bera. Eguzkia eta dena, aprobetxatu behar dugu. A ver. Denbora. Zein astiren historioak idatzi zituen J.K. Rowling idazteak? Bai. Harry Potter. Denbora. Minutu bat eta 5 segundu. Eta bitan pentsatu gabe. Harry Potter idatzi zuen J.K. Rowling idazleak? Bai. Bai, erantzun zuzena, oso ondo. Bertzeo 20 euro? Mila esker. Bueno, 20 euro. Bai. Eta gustora, minutu bat eta 5 segundu besteik ez. Handikan beste 4 minutu jaia. Denbora. Zein lanbide du Andonia Adurizek? Bai, sukaldaria. Sukaldaria da, bai? Denbora? Bai. Minutu bat eta 6. Andonia Aduriz. Bai, eta sukaldaria da? Bai. Bai, oso ondo. Zuzen, Andonia Aduriz. Bertze 20 euro. Hola, mila esker. Gainera, Mugaritz, ez da? Jatetxea, Mugaritz jatetxea. Bai. Ondazo de bani ez, bera. Bai, pare bat aldiz izan du naiz, jarteko golako kapritxo bat eta pixka eta ahorratu dirua, tapa. Ike ditu golakok noiz benka, bai. Bega, jarra dezagun, ja, 80 euro, ja, txaudain urduri, irribarra urtegian, oso ondo. Denbora, zer jaten zuten V telesaileko estradarutarrak? Xaguketa. Xaguketa, bai? Bai. Denbora, minutu bat eta 4 segundu. Xaguk, arratoiak, haundiak, txikiak, nazkagarria, bai, gure menuan eta olakorik, eta ez diu bihar. Zuzen, arratoiak, xaguk, oso ondo, bertze 20 euro. Joder! Bueno, mira, uste dut euri askori biztu nahi txabea, paseatxo bat emanen dio, bale? Bale, ondo. Bueno, jarra dezagon. Nekane, denbora, zein izen du Koruñako Deportiboren estadioak? Koruñako Deportiboren estadioak. Bega, azkar. Bega, galdetu horti. Aizu barkau, La Coruñako estadioa, futbol estadioa zizena duke? La Coruña, Deportibo La Coruña. Riazor da, bai. Eskerrik asko. Riazor. Riazor, bai? Denbora.
Minutu bat eta 48 segundu. Bai, eske banekin baino dudatan neon bazpare galdetu indet. Ondo. Bueno, orduan, Coruñako Deportiboaren estadioa, zure ustez Riazor da. Bai. Ba, zuzen, oso ondo, bertze goi euro. Momentuz, 120. Hala, bera Eta emakumea posti, jarra izago hemendik. Joder, perfecto. Ba, ikus ezagun orain. Denbora, nor da egun Eusko Jaurlaritzako osasun sailburua. Osasun sailburua. Pues venga, galdetu. Osasun sailburua. Nor da egun Eusko Jaurlaritzako osasun sailburua. Ez ogasun, baizik eta osasun. Nor da gaur egungo osasun sailburua Eusko Jaurlaritzakoa? Osasun sailburua, osasun sailburua ez. Gauza guzti horieta. Lide, osasun sailburua Eusko Jaurlaritzakoa zein da? Ez dakizun udaletxera. Ba, udaletxera ez dago, apa. Bertzera nekane, paso egin, bota dauzen izen edo... Ez que zaitu gurritzen, bain, paso, guen izenak ez, bai. Venga, denbora, 2 minutu eta 42 segundu. Hala. Ikusten, honetan, denbora pixka bat galdu duzu. Bai. Baina, bueno... Ez que ez nahiz gogoratzen, guain, zein dan. Berria da, eta da Jon Darpon Sierra. Bai, ez nekin. Sierra jauna. Ez nekin. Bueno, eta ze, eskonduta zaude, familia eta dena, aurrak eskolan. Bai, bi seme dauzket. Bi seme, zera dinkuk edo. 17 urtekoa eta babi 13. Bueno, nekane. A ber, esan. Denbora, Alemaniako zer filosofok idatzi zuen Antikristoa? Alemaniako zer filosofok idatzi zuen Antikristoa? Zenek idatzi zuen, zer filosofo alemanikoa? Kant? Nietzsche, Kant. Antikristoa, Nietzsche. Nietzsche, bai? Bai. Denbora, 3 minutu. Kant, Nietzsche, Kant. Zerratek Nietzsche ez Kant? Ez dakit zergatik, baina bai, Nietzsche sonatzen dit. Zuzera, kristau bosteazu? Ez. Bueno, Nietzsche, zuzera! Oso ondo! Bertze goi dugu. Vale, bi esker. Bueno, ez du, ba... Antikristoa eta hori, zeo zire irakurri duzu horren inguruan, edo? Filosofia eta psikologia indakoa da hori. Zure launa? Nire aizpada. Aizpa? Bai. Hombre, ordo, zehozter badaki ordo. Bueno, ba, bega, denbora, norena da dantzaldia Mulin de la Galete margolana? Galete idatzita, gallete idatzita. Dantzaldia Mulin de la Galete. Toulouse-Lautrec. Bai, Toulouse-Lautrec. Margolana, norena da margolan hori. Dantzaldia Mulin de la Galete. Toulouse-Lautrec. Bai. Ez dakit, Denbora. Ez dakit. Norena esan duzu? Lautrec. Bai. Monet, igual. Ai. Izan daiteke. Izan zitekeen. Bai. Oain berak zer dio Monet. Bai. Ez, Monet, Manet. A ber, aizpa, zer? Bai zen norena den? Renoirrena! Renoir! Ez Monet, ez zu beste hori izan dakoa. Renoir! Beraz... Bueno, ba, zenbat diru daukagu? Gutxi, ja. Ez, irurogei, laurogei, iru, lau, bost. 1 euro guendik. Diru gutxi, 1 euro? Ez, oso ondo, primera. Duela 5 minutu hain urduri, hain lotxagarri galetuko nahi. Daten ostiralean, balda, zenbat, 32 urte hola gozatzen? Bai, hankabako itzeko. Bai, bi muso, daten ostiralean ez dut ikusiko, joaintzat, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, venga, jarra ezagun. Bai, esango dizut. Denbora, nork abestu zuen Europe Living a Celebration. Esango Rosa de España. Rosa de España, Espainiko Rosa, bai, denbora. Iruta baita. Europe's Living a Celebration. Nola da? Jode baina, no. Zuk ingelesez badakiztu? Bai, pixkat. Ni Ameriketan sortua, baina eskitzen ongi zion bezala, ingelesez ez dakien Amerikar bakarra izan. Bai. Europe's Living a Celebration. Abestia? Europe's Living a Celebration. Bota, ber, fundamentu egin da, bota. Ez? Bueno, Espainiako Rosa, bai, oso ondo. Venga, bertze bai euro, hola xe. Oso ondo, mila esker. Eunta bai, bueno, zuk bauzo, hola. Bai, bauket oterkia. Gustitzen agea eta, bueno. Bai, hola xe. Holako da gura programa, kalendeko programa bat, euraldiona dagoenean perfecto eta ez dagoenean, bueno, jarra ezagun. Denbora, zer da, gero eta gehiago lehortu, orduan eta bustiago dagoena. Zer da, gero eta gehiago lehortu, orduan eta bustiago dagoena. Burari pixkat eman. Eman. Zizan daiteke. Mingaina?
Zu bota. Ba, hori bengaino, ez dut. Bai, denbora? Bai, ez dut. Denbora. Zaileke. Zenbat eta gehiago lehortu, mingaina nola lehortzen da. Hola? Orduan eta bustiago dagoena. Zuk mingaina mila duzu, Bai. baina erantzun okerra, toalla. Egie. Zenbat eta gehiago lehortu, orduan eta bustiago, toalla. Bai, niola iniz dema. Ikusi zen jot. Baina, bueno, pentsata barzen pixo, etzen erraza. Bai, ez de Hau pentsatu, etzen ez oso de erraza. pentsatu, ez de pentsatu. Bea, jarra izango poliki. Bueno, ber, ze galdera mota egingo dizut? Zaila, erraxa? Errexea, mesedez. Beti erraxa? Oso errexea. Bai, mesedez. makina bazea, ondo Ni aizea. makina baitzea. Bueno, ba, izango duzut tokatzen dana. Venga, denbora. Zer egin behar da Gaztelugatxeko, Done Joan ermitan, bikotekidea topatzeko. Ba, zea bat, txinkatea ez. Gaztelugatxeko, Bai, harri batetik pasa azpitiken Done hiru Joan. aldiz. Hiru aldiz, bai. Hiru aldiz, harribatetik Bai, bai, pasa. azpitiken eta pasa, bai, hiru aldiz. Osa, Uste harriai dut bueltak dela. eman. Bai, Bale? bai, hiru aldiz. Bai? Bai, uste Seguro? Bai, bai. Denbora, 4:18. Bai, Lau San minutu Migueleko 18. da katearena, eta hor da harriari ustet, Igual konfundituta nago, ez dakit. Gaztelugatxe, Done Joan, ezta? Done Bai, Joane. Hau bai. baizenu dagoen, bermeotik Bai, gertu, bai, ikaragarri oso ermita oso politia. Oso politia, bai. Badago, bai, leku bat, nun badagoen harri bat, eta bikotekia topatzeko, bai, eman Bai, batzaion, azpitiken pasa buelta bat, edo zaizten bat buelta, olako zeo Hiru zer. aldiz uste Bai. dela gainaz. Konfunditu Baina, inaiz, tokiz. badago Urkiola, badago San Miguel, badago, badago Gaztelugatxe, badago, Bai, bai. ez, kanpaiak jo Kanpaiak jo, Gaztelugatxe. bai, ala Kanpaiak bera. jo, zuk diozuna da Urkiola. Urkiola, bai. Beraz, Ege- 20 Hala, euro. Bueno, ya vida. Bueno, a ver, Hala. guazen arunt, sartu barra gorra Bai. aterpean. Bai, ados, Bueno, venga. 80 euro patrikan, 4:18, agortuta, ikur ezagun urrengo erekin zerratzen dut. A ver, Denbora, zeharrein mota da antxoa. Diot, urdina, xurilla, antxoa. Ondo pa. Urdine. Seguro? Bai. Bai? Denbora, 4:27. Antxoa diot, Bai, zerdina da urrine. Arrain urdina, odo txurille, hoi zalantzak? Zu diozu urdina? Bai. Zuz, Bueno, urdina da antxoa, oso ondo. eskerrak. Venga, Zate guai lotxe. hola xen. Vale. Da, bueno, 4:27, minutu erdi pino pixka gexio, 33 segundo agortzeko. Otzi, venga, denbora, nortzuek zuzendu zuten Aupatxe beste filma. Ai! Zuzendu. Horre, Iban Garate eta hor batzuk izan du. Bai, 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 Etxe batian. Jo, ez naiz Oido, gogoratzen. oporrak eta etxean bertan antxe, bueno, segi hortzean galdetu. Aupatxe beste nortzuk zuzendu Aupatxe zuten. beste, joder, jundi, Antxe, etxean bertan, antxe, uda pasa zuten. Dakit. Itxureikin, erritik atera, eta azkenian, etxean bertan. Apa, aizue barko, ez dut dizute zeinek zuzendu zora Aupatxe beste filma? Ez da daike? Bale, ba. Aupatxe beste filma. Ze, bestela paso Bai, egin edo... paso, bai, paso. Ez dakit Denbora. gelditzen dan denboraik. Ba, bira, Ez naiz gogoratzen. 5 minuto eta 19 segundo. Beraz, ja, denbora agortuta. Bai, sentitzen dut. 20 euro galdo dituzu, baina esango dizut, Asier Altuna eta Telmo Esnal izango Bai. zen zuzendariak. Bai, Eta Iban Garate, eta, bai. bueno, kuadrilla guzti hori, Bai, lanean eta oso eske- pelikula politia. Bai, politia da, baina. Ikusten nuen? Bai, Bai, ezta? Bai, horretik. Bueno, ba, 20 euro, zenbat geratzen dira hor, eskuan? Bat, bi, eta hiru, hiru. eta lau. Larogei euro. Bueno, 80 euro, ondo Bai. dago, ondo Bai, pasa beran. duzu, ezta? Bueno, bai, oso ondo. Vale, eta gaina, jode, 80 euro irabazuta, batzu dute, bai, diru gutxi da. kontra kiteko, bai, Diru gutxi da, baina, Bada. Eta nahi izan ezkero, eta, ari da, A ver. 80 euro hauek, 160 eurotan bihurtzen aldiala. Bai, eta nola? Hau da, proba bat gaindituta. Bai ala ez? Proba bai, proba ez. Mia. Bildurre bati froga. Bai, benetan, Ba, froga ez da aparteko gauza. Ez. Ez. Osea, Bueno, ez dut ba, venga, gaizki ba, pasako. vale, venga, vale, Bai, orduan, bai, bost baietz, bai, proba bai, bai. bai, bost venga, ba, baietz, bost baietz eta, espero ezagun ez da mutzia. Zuk egunero egiten dituzu konprak, erosketak, Bai, bueno, bai. Eta gauzak eta manejatzen eta manipulatzen eta ohitura daukazu, Bai. bai? Ba, hori da neurtu behar duguna hain zuzen ere. Adi! A ver. Adi! Bueno, pisu edo balantzarik erabili gabe, kilo bat gerezi ekarri beharko didazu.
1 gramoko diferentzia, edo akatsa, izan dezakezu. Edo Vale. goitik edo behitik. Ados. Argi dago? Bai. Ba, ez dago denborarik, baina alik eta azkarren. 3, 2, Vale. 1, eta Bai, venga, ekin. antza Bai, zenez. alun. Zoizer, ingo zenuketa itxian. Hartu da, venga, kilo bat eta kalkulatu hola. Ba, ez dakita, Vale. Kaixo, peltsa bat utziko diazu mesedez? Bai. Bai, eskerrik asko. Kilo bat gerezi, kalkulatu behar du berak. Zuzu hori erraxa dela? Pisurik erabili gabe hartu kilo bat gerezi. Zuzuko zenuk hori? Zu bai? Ba, ez dakit, egunero egin duzu, ezta? Bueno, bintzat, erosketak egiten dituzue. A ver. Pasa hori naiz. Hola. Ya está. Undau? Amentxe badator. Bueno, nekane, jarri amentxe. Bai, pasa hori naiz. A ver, zer, paso egin naiz diezu. Paso egin naiz, bai? Bai. A ver. Kiloa jo gehiago dau. Kilo bat, Bueno, 9 gramo edo kilo eta 1. Bai. Zuk ze uste duzu? Bueno, pardon, guazen berriz erarat, nik ere erosketa egiten diot, baina kao, eske ez da erraxa, kilo bat, eske... Eta gerezak. Bai. Nei, laranjak esango zindizkian, bai, 5 laranja jazta. Eta bai honak, bira. Bai, kristona dare. Jango nuke bat, baina bazparetu jango. Baina, Bazpare. gramo batengatik edo den kontua bazpare. Bueno, a ver, egunon guztioi, A ver, galderatxo bat. Kilo bat gerezi lortu behar du, pixatu gabe. Uste duzu asmatu dula? Bai, Venga, itxi begilak, ez begiratu, Venga, vale. Venga, bat, bi eta hiru. Ja, kilo bat, a ver. Oh! Oh! 5 gramongatik ez da izango. 5 gramongatik. 895. A ver. Dios! A ver, beste, txoin. Bai! Txalo bero bat, ontzat, ondo! Bueno, ba, mila esker. Bea, arrazkitxo, a ver, behen esan bar dio. Torri. Torri, pixka, torri. Ricardo. Guztiok eran bar dio, 5 baietz, bale? Bat, bi eta hiru, 5 baietz!